Egunon eta eskerrik asko prentzaurreko honetara hurbiltzeagatik. Gaurkoan Bergako udaletik herriko eragile feministarekin elkarlanean udazken honetarako prestatu ditugun ekintzak aurkeztera etorriga. 6 hilabetero kaleratzen ditugun jabekuntza eskolez haratago baina, datorren ostiralean Bergaran ospatuko dugun solasaldi baten zentrau nahiko ginuke batez be. Eskuetan daukazuen esku horrixan egongo da jabekuntza eskoletako egitaraua eta bertan ondo fijatzen basate bukaeran badago solasaldi honen inguruko informazioa. Hitzaldi hori Silvana Pisano arkitektua eta Uruguaiko Montevideo hiriburuko B distrituko alkatiak eskainiko dau, eta azalpenekin jarraitzu aurretik nik bereziki eskerrak emon nahiko notzake alboan daukagun Luzianai eta Euskal Herriko emakume mundu martxari hau posible indabelako eta aukera hau eskuartean ipini dozkulako. Luziana, Amaia eta Maitek hobeto azalduko dabe, Silvana Picasso zein dan, eta bere arkitektura ikuspegi feministatik zela laintzen dabe. Izan bebera aditua eta aritua da horretan. Eta horren inguruko hitzaldisa pentsatzen dugu oso interesgarria izango dela. Bergako udaletik zaintzan apostua eitzen aritsuga eta hurrengo urtetarako lanildo garrantzitsuenetako bat izango da zaintza. Zaintza planean izan be, hirigintzarekin lotutako lanildo bat jasota daukagu, solasaldi honekin zuzenean lotuta egongo dana. Zaintza badakigu gure bizitzako esparru guztietan daukagula, esparru guztietan eragiten dabela, eta zelan ez gure bizitzako moduari be zuzenean eragiten dotzala. Gure herriko hirigintzan diseinu antolatzerakoan, hainbat ildo hartu behar izaten die kontutan, eta zaintzarena da horretako bat. Ideia oso abstraktua dela emon laike, baina jakin badakigu, beste hainbat herrik eta hirik ideia hori garatu dabela modu desberdinetan. Eta ostiralean, honetako batzuk ezagutzeko aukera izango dugu. Askotan hitz egiten dugu hirigintzaren ikuspuntutik puntu beltzez, baina guzti hau asko zaratago doian kontu bada. Horregatik, Montevideo moduko hiri haundi batek garatu dituan egitasmoak Bergaran, zuzenian eta lehenengo pertsonan ezagutzeko aukera izatea sekulako aukera dela pentsatzen dugu, eta Luziana, Maite eta Amaiari hitza emon aurretik, Bergararra gonbidatu nahiko nituzke benetan aukera hau aprobetxatu eta ostiraleko hitzaldira gerturatzera. Eta oin, zeuen gaitza. Eskerrik asko. Badakizue emakumeen mundu martxa mugimendu feminista antikapitalista arrazakeriaren aurkakoa eta antikoloniala da. Eta desberdintasun eta diskriminazio mota guztien aurka borrokatzen du. Agerikoa da, gizarte giza bizi dugun zaintza lanen krisi sistemikoa. Hori dela eta emakumeen mundu martxak zaintzen buruzko elkarrizketa eta hausnarketa bultzatu nahi ditu. Bi esperientzia ezberdinen ezagutzatik abiatuta. Bata sektore publikokoa eta bestea eremu komunitariokoa da. Lehenengua Uruguaiko Montevideo hiriburuko B udalerrian garatzen da, non alkatetzak hirirako eskubidea bermatzeko ekimen batzuk sustatu dituen, zaintza erdigunean kokatuz. Bere proposamenaren asmoa da, auzo irisgarriagoak eta integratzaileagoak eraikitzea pertsona guztientzat, eta espazio publikorako sarbidea eta gozamena bermatzea. Islaria Silvana Pisano alkatea izango da, Fronte Zabaleko kidea, arkitektoa eta feminista. Eta bigarren esperientzia Kordoban eitzen da, Argentinan, eta izena dauka Casa Comunidad. Gizarte erakunde horrek, auzo mailan, hezkuntzaren, osasunaren eta elikaduraren sektoretako zainketa beharrei nahi dotze erantzun. Posizionamentu antikapitalista, antikolonialista eta antipatriarkal batetatik.
Casa Komunidad Elkartiak eitzen daben lana ezagutarazteko, Carolina Medinak eta Vanessa Fontanellas aktivista feministak hartuko dabe parte solasaldixan. Azkenian, apustua komunidadia eraikitzia da. Ulertuaz, bakarrik ez gala salbatuko. Zapalkuntza askotaikoei, anitzei, aurre itxia, gure gizartia zeharkatzen daben egitura sozial, kapitalista, patriarkal eta kolonialak errotik, sustarretik eraldatzeko ekarpenak eitxia dela. Hori ulertuta, pentsatzen dugu, apustu hortatik jarretxu behar dugula. Beraz, hemendik, iraian 29-rako gure deixa, animauaz baiarako eragileak eta mugimendu feministetako kideak eta interesa duken pertsona guztiak egun honetan parte hartzeko. Iraian 29-an, goizeko 11-etan, Arrasateko emakume txokuan elkartukoa, eta gero Bergan bazkalduko dugu, kartzela sarrian bizitzak ideu bat eingo da, eta gero iluntzeko hartzaldeko 6-etan, Irizar Jauregixan, izango da solasaldi oso interesgarri hau, eta beraz gure gonbidapena interesa duken guztien. Ohar pare bat aipatu nahi ditugu, bai, berdintasun zerbitzua eta jabekuntza eskolarekin lotura daukatenak, bai. Lehenengoa, urritik urtarrila bitarteko egitaraua ikusgai egongo dela gaurtik aurrera eta esku horriak ere datorren astetik aurrera eskura izango dituzuela hainbat lekutan herrian. Eta bigarrena, nobedadeekin dauke lotura, eta hor bai aipatu nahi ditugu, bi nobedade edo dauzkagula oraingo honetan, bai. Lehenengoa da, ikastaroetara edo jardunetara izen emateko aukera web orriaren bitartez izango dagula, bai. Eta bestea, berdintasun zerbitzuko bidelagun deituriko aukera berri bat eman nahi dagula, gehien bat herritarrak eta gure esparruarekin interesa daukaten orok komunikaziorako kanal bat gurekin eduki dezan. Beste gabe hortarako ere aukera hori, berdintasuneko bidelagun izateko hori norbaitek interesa aukiz gero, web orriaren bitartez ere egin behar duke. Eskerrik asko.